duela 16 urte, Iruña Beleiako piezaz betetako 61 kasa eraman zituen Eliseo Gilek diputaziora, han garbitzeko. Errestauratzaileek garbitzen hasi eta bigarren kasan irudi bat aurkitu zuten. Uso bat mokoan galburu bat zuela. Orduan, diputazioko kultura arduradunak esan zien gehiago ez garbitzeko, dena bertan bera uzteko. Hori dela eta, Hernaniko lagun batzuk mozio bat aurkeztu dugu udaletxean, Arabako diputazioari eskatzeko denak garbitu ditzatela. Arabako diputazioak bazuen errezeloa, grafitoak falsifikatzen zirela Iruña Beleian bertan garbitu eta gero. Bueno, errezelo hori zetorkion, tirada handiko prentsak oso kanpaina gogorra intzulako Iruña Beleiaren kontra. Rip zala eta etzala ez da ba. Kontua da, 2007an, Arabako diputazioak agindu zuela grafituak Iruña Beleian garbitu beharrean, garbituko zirela diputazioan bertan Gasteizen. Hala, 2008an, Lurmen enpresa arkeologikoak 3 idazki erregistratu zituen Arabako diputazioan, epe desberdinetan. Eta idazki horietan esaten da nola entregatu zituzten 71 kaja garbitu gabe diputazioan garbitzeko. Eta beti ere, Lorena López de la Calle sailburuaren argibidei jarraiturik. Gainera, idazki horietan ohartarazten zaio diputazioari hitzez hitz, son además materiales sensibles, puesto que pueden presentar graffiti, algunos detectados in situ y otros no. Alegia, garbitu gabe ere antzematen zitzaiola materialei zerbait izan zezakela, irudiren bat, testuren bat, edo zeozer. Hemendik aurrera lehen esandakoa, nola restauradoreak hasi ziren kaja garbitzen, nola aurkitu zuten irudi bat, hegazti bat mokoan galburua zuela, eta nola Lorena López de la Calle agindu zien bertan bere uzteko garbiketa lanak. Ordu ezkeroztik pasadia 16 urte. Eta garbitu gabe diraute. Zergatik ez dakigu. Noiz hasiko dira garbitzen ez dakigu. Esan bezala, errestauradoreek irudi bat aurkitu zuten. Eta irudi hortan azaltzen zen uso bat mokuan galburua zuela. Eliseo Gilen enpreseak lehenago ere irudi berdintsua aurkitu zuten. Eta irudi hori kristau simboloa da. Egin zuzen ere, bakea adierazi nahi baitu. Eta bi aldiz agertzean, esan nahi du Euskal Herrian kristautasuna zabaltzen hasia zela. Baina, garai hartan Euskal Herrian jentilak zian nagusi. Eskatzen da Eliseo Gilen absoluzioa, oinarririk gabe egin baizen akusazioa. Bestalde makinek egin duten profanazioa, ez aldugu konponbide on baten ukazioa. Beraz aizu Arabako foru instituzioa, inbertitu ikerketan egin zure funtzioa. Europar laborategi biren interbentzioa, kontratatuta eskura daukazu soluzioa. Kontratatuta eskura daukazu soluzioa.
Eliseo Gilen enpresan aurkitutako ostroka batian irakurri dezakegu neure ama Erroman hilda kristiana. Kontuan hartuta kristauak atxilotuk eta gurutziltzatuak izaten ziala, ostroka hontan jartzen duna oso erreala bihurtzen da. Eta gainera emakume hau buruz bera gurutziltzatu zuten. Eta dirudienez hori ohitura izan bartzan, ze Pedro apostolua ere bai horrela gurutziltzatu zuten, buruz bera. Emakume hau, gainera, seguraski lehenengo euskaldun martiria izan zen. Eta hau, honek daukan aberastasun historikoakin, saldu merezi benetan ostroka guzti horiek, kaxa guzti horiek garbitu eta azaleraztea zer daukaten, ez? Lehen bailen. Iruña Ponpaelon, hango muino batean, herriska bat izandako muru batean, agertu da pieza bat, agertu da elemento bakar bat, inskripzio batekin. Eta hori nahikoa izan du da, interpretatu dalako euskerazko hitz bat agertzen dala, hori nahikoa izan du da pieza bakar bat euskararen historia aldatzeko. Iruña Beleian, han asentamentu edo populazio erromatar bat handia egon zen, eta agertu dira 200 ostroka, 200 pieza baino gehiago. Horietako bat nahikoa izango litzateke euskararekin erlazioa duen neurrian, euskararen historia ere aldatzeko. Zal luke mereziko indar gehiago, saio gehiago jartzea horren induzketetan. Baina horretarako fin jokatu behar dutenak, aurretik lanak dauzkate, aspalditik datozenak. Hasi daitezela ondo garbitzen grafito denak, oraindik aztertu gabe eta ikertzeko daudenak. Ta hitz egin dezatela ontaz gehien dakitenak, arkeologo zientzilari Europarra dituenak. Zeren bere iragana ondo aztertzen duenak, soilik jakingo du zeintzu diren bere hastapenak. Soilik jakingo du zeintzu diren bere hastapenak.